Ez da egit, nik nire kasun jendik uste ikusiko zula aldaketa bat bezala. Beti neu futbolin egin nahi biti hartin eta gero entrenadorea zen nintzen momentun beti mutien aldeko mutien zona hortan egin naiz eta neskan futbolagin harreman oso gutxi hori, batez, lehenengo aldiz aukeritu hau ziten arte. Ez da entrenadore bezala, lagun bezala asko gehiago ikusiko dela eta entrenadore bezala gehiago bezala azken ikustela baini dane guri ekipo taldego entrenadore taldin gabe jengo azun gaudela mejo batzu prepat. Nire egun hona egun nire egun txarra dauzket, mundu oso bezala. Baina nik usteet partido danetan intentatzetela nire dana ematen. Eta pentsatzet hori publiko ikusi ingola. Ipentxona jendi pentsatzula nintxe dana ematetela futbolkampun eta ondo jogau, riski jogau aldan ondo nahi modula beti. Fiziko eskaza daukotela, baina hori gogo jartze xotela. Eta segun zen egiten begidana diferente diz, baina batzuk hobetu beste gizkixo. Espero hobeto ikustenak jende izazik dira. Horten ondo, nahiko temporada ona nahiziken momentuz eta usteet kanpotik nahiko ondo ikusten dela. Ni usteet lehenengo ekipu behintzat jugadore importantea bezala ikusten dela eta horti aurra ezer ez. Tipo normal bat. Nire ustez jendi pentsatzen nireatik nire gana ondo jetela. Niko balorut ez dut izan dio, etasuna nola, eix esan? Ez hola honena, baina txarrenara ez dut uste. Moldatzean esutako bat, zin bat. Ni azkenin dara aldean barrean handia bezala, orduan lan bat ez dut ikusten egon. Sì, l'unica storia ma esa la favorita della serata la lunetta quando iniziano a iniziare svantaggirias se iniziano a da vicina a Ponte. Da ist der Mathieu. Vedremo fuori sta la numero prende da la parte della mesto su Matteo sono scrive vai persona qui una e va fuori ma scrive Anaitasuna jokatzen ikusti eta nire trena bezintzen. Oso azkarra da eta oso meriketina. Guztako ziten handiten irantzen ez dira izan. Ona, beste zorrik ez. Azkarra dela eta kolozko zortzen dira. Lagune. Nire ninguzu favoritue. Jatorra. Baina bizitzen bizitzen. Hasi nintzen dira izanetan badazela akustikamente hobetzen da aritu Nik uste ez duzula askotan estamina ezkerrak emateko gaude. Egizera, fulala, txiket, kirolo egitea
distantzia mantentzen dela, eta zuri esker, gara hartan bizitzen bezala bizitzea nire gara, zuretzat hola betiko. Jugadas como nos gusta, que Cristiano mata y con papel, como borracho. Mira, yo no me lo sé. Ahora sí yo, posso no lata anima mucho. Mira, es una un poco cansado. La gustatzen zait, bai, ambixe izaten ez ni nahiko nuke diren izan. Oso gara, txutxo operatzen dugu, guakizten dugu gara, dira alde dugu. Bai lana eta bai gari ja pizkera natatzen egitea, nintzen urtazko euskela, dienen fuli gauzuna emateo, nik uste dienen guztazko nago euskela. Ukile egin arrego gana dela, porque ozen momentu gantzo ez dago, ingenierazko egin ez da, neza matxe, behiz zola ezaten matxe da, nik uste dakilatek igazko matxe da. Baina nitz egin ez gara. Ai, ama, ekan? Sí, eskerrik espero. Nik behasekin pasatzetan denbora dalen hori. Denbora jazen da, iratik. Denbora ikustia eskertzea gara lan hori. Bideo ikustik emozionatu nau, enun espero hainbeste erakutsi disoteniko ikisidonik nigandik, da ez dare saioa adibidez hainbeste eman desatanik. Beti behi laguntzeko presen daula eta noiz eta ez esan alkarmetik gala garbi daula eta ni uste oso importantena hori dela dintzen eta ezken ni fola geratzela, baina lagun artia, familia artila dauden oso importantena da. Asko gustatzen ekaineko hori dio. Bueno, bat espero, ez dakit, da gutxixo nire espero laitzetien nahi, baina ez ditezan hori arpeire, gauza hoxetako batzu baina poza mani ez dakit, bai. Realo, ibitza, zainazkein, beste makiez un pertsonatik edo ibitz, llegatu zira. Bai, eskerrik asko modu dut zure errean egunean. Hola oso ze ikusti gutxiten
pasatzea dela eta pixen barrukeak mogitzen ditu eta eharrena bizitzela eta espaixak atzaten nuen errealoi eharrena. Hombre, errealo materiala etzin bideo horrek sentiaraziko. En espero benetan, sorpresa egarra izan da, olentxero gara izan da. Azkenin nolako erregalo batek uste askoz goxo gotitzen zaitu. Ez da egin, lehenengo bintzet eskertu, da hori hitz honak gustu hartzea eta posa matula herriko gaztiko umin eredu ez, baina ikusti segitzea juela eta gustagoliko dela gu hoden lekura aiatzi, hasi eskerri asko basi da segitzeko lanin, da laste behasi gongo ere gure leku guia sartu dela, hasi behasi toatzea gola lastea menotia. Iruxo indik, en plan, unik gola ikustia eta gure gandik ikiztia. Eta azkenin behasen referente izatea. Nahi bintzet, eskerrik asko, kiston poza hartu dutela. Annaxo nahi golago zen izaten ikustia, lehenengo aldiz jalako. Loazio ze aitzizotela, nereatik. Eta nahi bintzet morala asko iso ditela da oso pozik egon izela, oso guztua. Laster. Olentzero errealdoa oso polilla, eskerrik asko, Olentzero. Naxo eta olako errealo bat, olako hitz batzuk, eso betetzen abe, errealo material bat. Askoz, dugu izte oso. Zaila izango aia errealo superatzea. Anaitasuna, da batez gure taldozen partez, zorionak eta edo